sinetsi zion azeriari eta joan zen Otsoa berekin, mandakoa zegoen ibarrera. Galdetu zion Otsoak, zu nor zara? Ni naiz, erantzun zion, zaldi garaino galent baten iloba. Ez diot hori, esan zion Otsoak, espada nor zaren zu? Ni naiz bada, erantzun zion mandakoak, lagoinetakoa. Gogaikarria zaude, dio Otsoak. Ezazu zuzen, zein da zure izena? Hori ezin esango dizut, erantzun zion mandakoak. Gaztetxoa nintzela nire aitak itsatsi zidan izena atzeko eta eskerreko oinaren azpian. Irakurri nahi baduzu, ato sonantzago, jasoko dizut oina, jakingo duzu zein den nire izena eta nire ere jakinaraziko didazu. Otso zatar gatzgabe eta tontotxarrak eskatu zion oina irakurtzeko, eta mandako jakinagoak jaurtik izion ostikada gogor bat jo zuen bekokiaren erdian, bota eragin zizkion begiak eta garuna buru ezurra hautsirik eta laga zuen bertan hilik. Azeria bitartean zegoen zelataka ikusteko zertan gelditzen zen irakurte halakoa. Irten zuen pozez beterik zegoen gerizpetik. Aurreratu zitzaion hilari eta diotsa. O tontotzar adin eta gatzgabea. Zerk sartu hau ez dakizun gauzan, nola igarri ez gordeko zuela burua ire hortzetatik mandako ostikariak? Ez gaituk orain ire beldur, ez mandakoa ez ni. Ipuina ederre ezagutarazteko berritzu jakingurari beren zorotasun eta tontotasuna. Zeinero eta buru kaltekoa den galtzeko arriskuan jartzen dena. Ez galdetu, behar ez denik, ez aditzeko nahi ez duzunik.